honetan UPN-ek ezarritako erregimena hiltzorian dagoela, zeharo agortua dagoela, eta alde horretatik, ba, bueno, ba, esan dezakegu, azkenean, azken urte hauetan, azken hamarkada hauetan, montatu zuten tramankulu guztia erortzen ari dela, ez? Erortzen ari dela, gainela, eskandalu, dieta, eta, en fin, ez? Ba, txantxulloen artean. Eta alde horretatik, ikuspuntu horretatik, iruditzen zaigu momentua izan daitekela amesteko beste Iruña batekin. Gainera, ere Iruña berri hori guk eraiki nahi dugu jendearekin. Eraiki nahi dugu auzoetatik eta jendearen eskutik helduta. Zergatik, ba, tokian tokiko arazoak hobekien ezagutzen dutenak direlako auzoetan daudenak, ez? Emakumeak, edo gazteak, langabetuak, jubilatuak, eta bar. Eta, gainera, Iruña berri hori eraikitzeko lau zutabe, lau pilare sendo ezarri ditugula, ez? Eta horiek dira, batetik, nahi dugula Iruña bat nun justizia, gizartez justizia dagoen. Indartu nahi ditugu gizarte zerbitzuak jendeari momentu hauetatik ateratzen laguntzeko eta baita ere bermatzeko guztion eskubideen berdintasuna. Iruditzen zaigu Iruñan badagoela dagoeneko gehiengo sozial bat laguntzen duena eta nahi duena ikuspuntu ezkertiar hori eta imaginatzen duena Iruña bat ba, justoagoa, progresista eta ezkertiarra. Bigarren zutabe bat izango litzateke nahi dugula Iruña bat elkargune bezala, ez? Iruña bat nun bazterketa, bazterkeria eta politika ilun horiek azpijokuak eta behingoz baztertzen ditugun. Eta Iruña bat nun betirako nagusitzen den eztabaida, ez, eta ez dakit, eta aniztasuna. Hirugarren bat izango litzateke hirugarren zutabe bat nahi dugula Iruña jasangarri bat, ez? Iruditzen zaigu behar dugula urbanismo bat nun benetan errespetatzen den mugikortasuna eta baita ere inguru giroarekiko begirunea. Eta azkenik, nahi dugu baita Iruña bat, begirunez begiratzen duena bere historia propioa, bere ondare historikoa noski, eta baita ere bertako kultura propioa. Eta batez ere, ez, eta protagonismo ondiz gainera, euskara. Amesten dugu Iruña sortzaile batekin, eta horretarako gainera atera nahi dugu kultura enparantzetara eta kaleetara. Eta egon daitezken ekimen artistiko guztiak bultzatu nahi ditugu. Azken finean, hori da gure ideia zentrala, labur-labur esan da, nahi dugu bultzatu Iruña berri bat, eta Iruña berri hori eraiki nahi dugu jendearekin ongi eskutik helduta. Iruña berrian ari gara. Asmatu zure Iruña berria.